Zer behar da egiteko sumendi bat? Ur botila txikia bat, egunkari papera, zelo zabala eta plastilina. Paper bola itxatziko dugu zelo zati batean. Botila itxatziko dugu. Dinosauroinak, tiranos trizera urtetan atzera. Guazen gu ere fosilen bila, hemen arrautzak hanez hurpila. Guazen gu ere fosilen bila, hemen arrautzak hanez hurpila. Fosilak Dinosauroinak, tiranos trizera urtetan atzera. Aurkitu dugu Orain, ipiniko dugu plastilina gainean. Hasiko gara ipintzen. Plastilina zuriarekin elurra ipintzen ari gara. Plastilina ipini badugu mendi osoan. Orain gola zeria eman behar diagu sumendiari. Raptosa, hauxe daukagun poza. Aurkitu dugu triceratosa. Sumendia nahitu dugu. Baina gola zuria sekatu behar da. Eta hauxe daukagun poza. Fosilak Orain ilusio, soltakoko dugu. Badakizue zer beharko dugu. Ura, bikarbonatiko sonikoa. Koloratzailea eta ospina. Eta eskularroa. Marraio botako dugu. Eta sumendi berrua botako dugu. Botako dugu, marraio mio. Sumendi berrua botako dugu. Orain koloratzaile pixka bat botako dugu. Toi. Oso gutxi, Horrela, nahiko. Orain dena hartu behar dugu. Orain ospina botako dugu. Ura gorria bota diotelako koloratzailea. Ez da ezer gertatzen. Mama,